Gaurko honetan ez gatoz, atzeko hauekin sartzera. Baizik herriko espeziea arraro bat azaltzera. Arraro bat azaltzera, atzeko hauekin sartzera. Ezagutzen alde zuten zuek kontuak atera. Kaletik nindoala gaur goizean, galdetu duten unda azkarate. Kaletik nindoala gaur goizean, galdetu duten unda azkarate. Mendian dantzan bandan bertso eskolan, hainbeste gauza nola egin ditzake. Ta nola egiten dezuzuk azkarate. Gaura lo egiten aldezu bate. Ta nola egiten dezuzuk azkarate. Gaura lo egiten aldezu bate. La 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 Ordu berean leku ezberdinetan ikusi dugu eta ez dugu broma. Ordu berean leku ezberdinetan ikusi dugu eta ez dugu broma. Orain azaldu zazu azkarate, non eskutatzen dezun zure klona. Orain azaldu zazu azkarate, non eskutatzen dezun zure klona. Hain nola egiten dezun zuk azkarate, gauean lo egiten aldezu bate. Hain nola egiten dezun zuk azkarate, gauean lo egiten aldezu bate. La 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 Azkarate, azkarate nora hoa, entzunezak Villarrealen bertsoa. Baleni naizela legazpikoa, baina zuzera kriston martzianoa. Baleni naizela legazpikoa, baina zuzera kriston martzianoa. Hain nola egiten dezun azkarate, gauean lo egiten aldezu bate. hain nola egiten dezun azkarate, Gauean lo egiten aldezu bate. La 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 la. Orain joan da irakurle taldera, kaixo nere idazten du gainera. orain joan da irakurle taldera, kaixo nere idazten du gainera. Nahi badugu gu krisitik atera, nahikoa dugu klonatzea bera. Krisitik atera, nahikoa dugu klonatzea bera. Eta nola egiten dezuzuk azkarate. Gaua lo egiten aldezu bate. Nola egiten dezuzuk azkarate. Gaua lo egiten aldezu bate. La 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 la